Kaixo eta ongietorriak Ur eta Lur saionetara gaurkoan lehenbiziko atalean Amaiur aldera joanen gara eta bertan Sat Aranean Miguel Jose Aristiak ba esneko behien sektorearen egoeraren balorazio bat eginen digu, pixka bat nola dagoen sektorea eta sektorearen txat garrantzitsuak izaten da ere egiten dituzten bazkak berak baloratuko digu guzti hori dana bigarren atalean Aritz Aparizioak, albaitaritzan atalean, ba pixko bat guztiontzat ez desatxeginak izaten diren eulien inguruan solastuko zaigu, ba etxetan desatxegina baldin badire, ba imaginatu ikuilu batean, azkenean behiak esnea koiztu behar dute, eulitxak, ba azkenean tauliak, ba eritasunak garraiatzen dituzte, ba guzti honeri nola aurregin azalduko digu Aritzek, eta azkenik saioari amaiera emateko, arrautz ekologikoaren inguruko sektoreaz, ba Mikel Altzuarte solastuko zaigu, dutar imuno arrautzen inguruan, eta berak balorazio bat egingo digu, nola dagoen sektorea, pixka bat zeintzuiren konsumitzaileak, eta etorkizunari begirearen nola ikusten duen sektorea. Amaiurren gaude oraingoan Sat Aranean eta gurekin Miguel Jose Aristia abeltzaina, badakizue bera eta bere bazkideak, ba esneko behiekin lanean aitzen direla eta ja ekainean sartuak gaudenez, ba balorazio bat egiteko momentu egokia da pixka bat. Miguel Jose, ber nola dagoen esneko behien sektorea, ez zuek eguna joan eguna etorri berdin jarraitzen duzu lanean, baina bueno, egia da ba askotan sektorean goraberak izaten direla, ez? Bueno, bai, gora berak, bueno, azken unterat, azken urteoketan, bueno, presioa mantenitu da esnein, eta, bueno, aurtengo urteare iduinez linea hortan dago, nez? Egi erran pentsatzen nuenik urte asmentan eta agian galden urteko urte ikusi nahiko idor gantzen busti eta ero idortu zen bastante, eta igual izango zela, bueno, hor, zebadak eta, bueno, ari irinek eta pentsukiteko garestitua zela. Mantenitu egoitu gara presioan, eta, bueno, esnia, espaldik urtetan dagoen presio berean dago. Eta, bueno, gutxi gara, nik uste nuena baino, pintatzen nuena bezin gaizkiz dagoen, eta, bueno, momentuen, segitzen doa itzinet, ez? Eta urte, geratzen den urte ardia pasatxo, bueno, tankera berdinetik joanen da. Bai, ez da hola deus arraroi sumatu, pentsatzen dut hortik biliko arela, ez? Bueno, azkenen, bueno, ogaia merkatu gutxi gora bera urten leheneko hiru hiluetetan iten da merkatu pixke gora bera ereki, eta, bueno, horreten dire gutxi gora prezioak urte osokoak nola baitere lobby ondioiek edo, iten dutenak patzen duzten prezioak, ez? Da, ez da behin pinola deus arraro sumatu, ez? Agien bai izango da badabile buru bolo solasa, ez? Ez nien kalidade aldetik igual proteinak eta proteina ez nien edo grasa hor igual aldaketa zenbait izaten aldera, baina behintzat ez da deus nabarmenik, ez? Ba. Bestetik, bueno, pixotzuek errentagarritasun bat ateratzeko zuen ustiategiari, zuen ikuiluari, ba, beti ere garrantzitsu izaten da bazka, ez? Azkenean, bueno, behia unitz izan da, ba, haunitz bazka behar da, eta zuentzat gakoa hor dago, ez? Azkenean, etxetik alik eta bazka gehien egin, ba, hor dago diru, ez? Bai, du digabe, nonta biltzen duzun, esniako izteko bazka kalitate handiena, ba, pentsuan berian, nolapait kalitate falta horrek egiten duena zuzendu, gutixo behar duzu ez, orden bai dela garrantzisuna rentabilitate atratzeko, haundie, parte haundie behintzat bai biltzen duzun kalitatea ez, eta bueno, sortan nahiko itxurako politak indugu, itxura politako bazkak ez daitan, no? Lisek ez dut oinik eta emaitzik ez, baina bueno, hortzen saiatzen gara aliketa okin itenat, eta bueno, ikusiko du ez. Urtengo denboraldia pixka bat bazka aldetikan, ezakite gura aldetikan da nola joan den udaberria nola doan, ja korte bat edo emana duzuen, nola izate? Bai, bueno, gure kasuen bai korteat emana dugu, egierran korteak guk izan dugu suertia, pixkete bazka torre ziren, eta bueno, moztu ginen, eta zertatu ginen, egierran oinu bada bazka bastante diteko, eta urtengo udea, bueno, urte lehenbiziko asmentau ez dakit nola erran, ez? Urtalia, etxalia,
gantzen nahiko idor, kasik sobra idor bezala gantzen. Gero busti dut artean, induri pixkat, induri zuenaz laundiko zena, baina egierran oraia kainan sartzera gazi, kainan garaia, eta zera, ez dugu oraindik, zera, temperatu aldetik ikusi narmentzeik ez, da horren nahiko hotze eman duenez, bazka, egierren gostazaio tortzia, tortzia gostazaio hauniz, ez du arrankatu behar bezala. Baina, bueno, guk intugu bazka, lehenbizu gortea guk indu errantzun bezala. Eta nik uste, bueno, bazka bastante, bueno, itxure hona du, ez? Oen dik emaitzen zai gaude, zer zertan diren analizoiek zain gaude, eta, bueno, itxura zona dute, ez? Eta, bueno, kiloak ere bildutugu, eta, bueno, ez dakit, mendek aitzen, pues ez dakit, orai, ez dakit, arpiske mugitzen bada, biharren korte bat eta egite alden albada pixket berdintxago edo hobexago lortu, ez? Zuen kasuan batipat silorako mozten duzu belarra silo itxeko edo? Bai, guk dudik gabe kontzen, guk dena ensilatzen dugu, zeren horrek guri bazkak alik eta freskoenak kasunten siloan harpatzen dugu gero esniako izteko horre baduzken bueno, zera mineralak eta batuen propiedade gehienak hor gehiena aprotsatzen dugu, ez? Iduzkiek ba idortzen bada, pixkat iduzkiek deshidratatzen du bazka eta orden igual balori horiek igual pixka jesten aldirez. Orden guk ensiletzen dugu eta behiak ere hori hausnartzeko eta hobeki hartzen dute, barneratzen dute eta esnea egiteko nausi da ez idorrai baino, ez? Eta belarrez aski izaten, hartu ere ez, hartu silo unitziten duzu ere ez? Bai, noski. Guk biltzen dugun belarrak emakarrik ezin du bazkatu, ez? Hor da, pentsuekin iten duzune, konpensatuena, baina bai hortik aparte ez dugu egiten hartua, bai iten du erosi, erosten dugu bai maiz harto goxua eta harto forajerua osoa, horiekin pixkat gure dieta da, bueno, oken, bueno, iten dugu betoken bazkatzeko, ez, behia inbertzaiona, eta pentsuekin egiten duk ilibretu, ez, eta noski, alik eta gehien biltzen badugu bazka, hartua eskatzen du gutixo, ez, behiak baitu behar batzuk, eta, bueno, alguzie betetzen badugu belarrakin, pues horrek eragine du, gero kostian hartua edo eta pentsu ematekoan, ez. Hartua ere itea eta hartua biltzea eta inoiz planteatu zuen izan duzu edo, bueno, hobeatatzen zaizu belarrekin nari eta hartu erosi. Ez guk ez dugu sekulan izan ez dugu planteatu hartuk eta eritea. Zagit, guk pentsatzen dugu gure filosofia da, ba, bueno, belaiek ematen duena bazkak balio dula, bere balioa dula, eta makinarietan edo eta lurre muitze hortan eta badurre kostoa da dut, guk ez dugu, ez dakit egun dein ez dugu planteatu edo eta ez dugu berez atraktibo berezik harpatzen hortan azteko, ez, orden guk egiten dugu aprotxatzen dugu daukagun belaiek eta alguziek endo hile moldatu eta gero horren alaberen erosten dugu behartugunek, ez. Gaur egunean badakigu, ba, bueno, bai nekazaritzan da beltzantzan, pendiente edo balore handia izaten dula, ba, Europatik jasotzen diren diru laguntzak, ez? Zuen kasuan, esneko behin kasuan, zuen ustiategian, ba, bueno, menpekotasun handia duzu horretan ere? Bai, naski garbidoi inbertsio, ingreso bat aron potentia dela, ez? Itzinetan teatzeko, eta gehiago nik uste olako lekuetan, ez? Olako lekuetan nun arronte murriztuek, olimitetuek garen terreno aldetik eta, karo, hemen zelai eguti, eta, bueno, guraldik laundu behar du, belai askotan sartzeko, malda hondiz badao eta hortan bai badula eragina zuzen-zuzena duela, ez? Garbide, hortik, bueno, egierran, pues ez dire, eldu diren solasak ez dire sobera onak, eldu dire gero eta murrizketak egio diela, baina, bueno, hoi bai, nola baitire biharko dugu antolatu, handik eldudenakin ateratzeko, ez? Ez egierran bardare, aitzinat ateratzeko ez zela bakarrik egoten alde Europatik pako hortan eldudenakin bakarrik, ez? Bihar duzule mendik atera. Baina bai dela parte bat ingreso bat garrantzisua, oso garrantzisua aitzinat ateratzeko, ez? Eta orain ja udari begira, ba, bueno,
beste martxa bat hartzen da, seguraldia ja beraguraldi poite egiten du, neguna aski luzia da ere eta bueno, posible den korte gehien eman, ez dakit zenbatxo korte ematen aldi duzuek normalean. Bueno, guk bai, egeran pues gaur egun pues badi moldatzeko moduak eta lan egiteko moduak eta gu egiten dugun bezala lana ensiletzean ba lortzen dugu lau kortere lortzen dugu, ez? Hiru korte nahiko normala izaten da, ez? Bai, erran behar da mendik abostu aldean sartuta ja iduzki eta idor balen medaile da lurrak ja ematetik uzten duela, ez? Hemen behar du gure zona unten da uri egiten duelaik oso logitsua da, baina idortzen duelaik oso idorra da, ez? Orduan hemen tartekatu behar da uri eta berua, ez? Nebuzu alik eta korte gehinken du, ez? Alderdi hortan ondarrutetan eman dugu ongi etorri zaiku. Eta bueno, espera zauna horten ere gola izatea, ez? Ez den atzuten bezala, hemendik errandaike uztailan amortzetik aitzin, ez? Sartzen badu idor, ba hemen ez dela zerbaitik agia moztuko duzu belaia garbitzeko, baina horrek kalidadia duken bazka horrek ez dela oso eskasia dela, ez? Orduan, aber, nola lantzen duen gudak, ez? Ba, oso ongi, Miguel Jose, ba, bueno, espero dugu guraldiak laguntzea, zue badakigu neroko lanean ba, ongi aritzen zarete, eta azkenean, ba, orain biltzen den bazka guztori dana, gero ongi etorri izanen da ere neguan, eta, bueno, ba, eskerrak eman, eta beste bat arte. Bai, zuei, beste bat nahi zen arte. Bigarren atal honetan albaitaritzaren atalean gaude eta gurekin Aritz Aparizio dugu. Badakizue azkenean ikuiluetan, kasu honetan esneko behien ikuilu batean gaude. Ba, bueno, eguneroko lana ongi iteaz gain abeltzainak, ba, traba desberdinekin topatzen dela eta horietako traba bat o traba batzuk, ba, euliak izaten dire. Aritz, azkenean hori da, guain poliki-poliki azten dulikan eguraldi hobetzen beroa ateratzen, ba, eulien inbasio batia ja gertatzen da eta bueno, beti ere ondorioak izaten ditu, ez? Bai, kaixo, bai, diozun bezala, ba, bueno, bestaldi batzutan hitz egin dugu bioseguritateko asuntotaz, ba, pixka bat ba, gaixotasunak prebenitzeko, kulien arteko kontagioak eta baita ere ba, prebenitzeko eta gauz hori, ba, gero eta garrantzi gehiago ematen ari zaiola. Eta diozun bezala, orain, udara begira ja eguraldia hobetzen denean, beroa hasten denean eta hori, ba ikusten dugun plaga garrantzitsu bat ikuilutan dira euliak. Baita ere beste insektu mota, baina orain gehien bat udan, ba eulien kontua, ez? Euli hauek ba diozun bezala, ba hori gaixotasunak pasa dezakete behien artean, atzien den artean eta bestalde, ba baita ere molestia, ez? Ba azkenean egiten die estresatu, azienda estresatu, eta pues, azkenean ba, produkzioak baita ere bermatzen dira zeozer. Eta euliak badakigu ba, azkenean erre produzitzen direla, ez? Eta bueno, dozein egiten badu beste aldera behitu eta kasurik ez egin, ba, euliak urteroko gauza dire, eta honez, nahiz kezkatu behar. Ba, bai kezkatu behar, ez? Saiatu behar da pixka bat, bueno, pixka bat euliaren ziklori, edo reproduzio hori pixka bat mozten, ez? Bai, hoize da, claro, kontutan izan behar dugu, asko zerrezago dela, ba, pixkat, izkina batetan egon daitezkeen arraultzak, ba, igual euli batek jartze izkizu 2000 arraultz, ba, 2000 arraultz horiek izkina batetan dauden bitartean, edo arra atera denean, kontutan izan behar dugu, pixkat, ze ziklomota daukaten, ez? Ba, lehen da bizi eulia jartzen du arraultza, gero hortik arra ateratzen da, egiten du pupa, ba, metamorfosia egiteko, eta hortik ateratzen da euli heldua. Best, euli heldu hori, ba, jarriko ditu beste 2000 arraultz, eta horrela, ba, berehala, egun gutxitan egite dizute kriston plaga. Orduan diodan bezala, ba, arraultz horiek izkina batetan daudela jarri dituzela hor, baldin bagara kapazak bilatzeko eta detektatzeko eta identifikatzeko, ba, errezago da arraultz horien gainean zeozer produkturen bat botatzea arraultz horiek hiltzeko edo arrak hiltzeko, gero euliak behin heldua direnean eta egan daudeneak hiltzea baino. Da asko zailago euli baten atzetik jutea edo tratamenduak dira efektibitate gutxiagokoak larbitzi da erabiltzen baldin badugu adibidez arra eta arraultzen aurka egiteko. Arra eta arraultzeak errez antzematen dira, eulia bai edo zeinek ikusten ditugu eta arrak eta arraultzen kasuan bada behar da pixot bista hobea, behar da pixot ikusteko modukoa dire.
Bai, bueno, ikulutan orokorrean pues gehien bat diferentziatu dezakegu bi euli mota, ez? Bat da euli komun edo euli arrunta, ustut baitare deitzen zaiola aurpegiko eulia. Eta da, pues, normalen hazienden artean ikusten ditugun eulia, ba, begietara juten direla, mukosetara, belarritara, eta bueno, titietan baitare ibiltzen direla, ba, euli hori izango zen euli tipo bat. Gero dago beste bat dela euli erlea, edo da euli bat nahiko handia, eta dago beti lurretik pixka bategan egiten, ez da asko altzatzen, horrek ez duain besteko molestia ematen, eta hori, deitzen zaio euli erlea, zeren dauka erle baten antza. Asko kesatu dute, jode, dauzkat erleak ikuluan, ez, dira euliak. Vale? Orduan, horiek, ba, arraultzak eta arrak, ba, baitare diferentea dira. Euli erleak da, arra, euli erlearen arra, da, arra nahiko handi bat, daukala izatz baitare luze bat, eta hori biltzen da normalean purinean, eta gero, pues, igotzen da eskinetati, ba, bueno, pixkat alimentoa bilatzen, inkluso esnetokira, iritzi daiteke, eta, bueno, ematen du nahiko naska, eta ona da hori kontrolatzea, ez? Egin bat, pues, imagen bezala, eta, pues, azkinan produktu, kalitateko produktu bat egiten gaudela, eta, bueno, pues, hori hor soberan dago. Eta beste kasuan, euli komun edo euli arruntau ezaten duguna, ba, arraultzak nahiko horrez identifikatzen dira, da, egoten dira normalean zimaurran edo purin lehorrean, eta lehorrean, baina, bueno, ez lehor lehorra egotea, lehorrea pixkat esetasunakin, eta da arraultz modukoa, ikusten dira horra, oia, arraultz modukoa ez, arraultza dira arroza modukoak, ikusten dira arroza izango baliz bezala, eta bere arra, pues dira horrela arra txiki batzuk, normalean txuri edo marroi kolorekoak, bueno, nahiko ongi identifikatzen direla bai. Eta orduan gure helburua, ba bueno, euliak arrautzea zailagoa denez, ba behar bada zu diozunez, arrautzak eta arrak atzeman eta hoien aurka borrokatu. Ez dakit gaur egunean ze borroka klase egiten da. Bai, hoize da, behin identifikatu dituzula eta da, badakizulan gutxi goberan ondik ibiltzen diren, dira bebederoen azpitik, hori, ba, leku hoietan lehor egonda nahiko setasuna daukatela eta nahiko materia organika daukatela, ba, purina inkrustatuta geratzen denean, arrobaderak pasatzerakoan, ba, iskinak eta hola ez dituzela guztiz garbitzen, ba, hor atera daitezke. Eta behin dauzkazula lokalizatuak eta hori, bada aplikatzea larbizida bat. Eta, normalean kompozizioan dira difluenzuronak edo ziromazinak, eta bueno, ba, daude hautsan, badaude likidoan, igual errezena da aplikatzea likidoan motxila batekin pulberizatuta, juten zara motxila batekin pues, gutxinaka pulberizatzen izkina guztitatik, edo hautsa botatzen, ba, baitare bota daiteke ba, bebederoen azpitan, eta bueno, ba, gehien bat arrak eta hola ikusten dituzun lekuetan. Bai. Tratamentu hauek maiztasun batekin egitea gomendagarria da, edo da osorako, bueno, egiten dugu tratamentua eta nahiko izango zen. Ez, ba, errandegun bezala, ba, garrantzitsua da euliaren ziklo hori ezagutzea. Gutxi gora behiz izaten dira, ma, bosto gehi egun, segun eta temperatura, aurreatu daiteke 10 egunetan zikloa bukatzea, baina nola orokorrean 15 egun 20 egun direnez, ba gomendatzen dugu aplikazio bat egitea eta 15 egunetara errepikatzea. Eta gero ja behin sartzen garenean udan, ba igual ja jun gaitezke aplikatzen adultizida bat euliak hiltzeko, baina arraultza eta arra hiltzearen historia hau, ba ona da egitea orain udaberrian. Lehendabiziko arraultz horiek kontrolatzeko eta lehendabiziko euli horiek kontrolatzeko eta errepikatu 15 egunetara ba zikloa ongi etentzeko. Larbizida edo tratamentu hauek pulverizazioa adibidez da hutsa botatzen dugulikan leku konkreto hietan bota barko da, ez? Bada arriskua ez dakite janarekin hasi ezkero edo pixka bat kuidado hartu barko da, ez? Bai, noski, printzipioz aplikatu behar dira hazienda aparte dagonean, ba adibidez ateratzen direla zelaietara edola, ba ez aplikatu animalien presentziakin. Eta gero, bueno, ba beti izan behar dira kontu, ba guk jarri behar dugu protekzioa, eskularru batzuk eta bueno, maskarilla bat eta gauz horiek ba beti jarri behar dira. Eta bai, saiatu noski haziendaren bazkara ba ez erortzea. Hori kontu bizka izan behar da. Ez dira oso arriskutsuak, egia esan dagoela nahiko investigatuta, ba efektiboa izateko euli eta harren kontra, baina ez izatea kalterik gizakiarentzat hori saiatzen da, baina beti pixka protekzioa ona izaten da. Eta teorikoki gomendagarria da egitea, praktikoki abeltzainek gaur egunean baserritarrek egiten dute edo tratamentu. Bueno, ba, gero eta gehiago juten da egiten, beti esaten dugu berdina lanpila daude egiteko baserrietan,
eta bueno, ba, aukeratu behar ditugu ongi ze lanei eman garrantzia eta ez eman, ez? Ba, orain garai hontan bai, gero eta gehiago aplikatzen ari dela produktu hauek ikusten delako, ba, gero daukasula arazo gutxiago, eta bueno, azkenean produkzioa baita ere, ba, handitzen dezula, animaliak hobeto daudelako eta bueno, bai, gero eta gehiago ematen ari zaia garrantzia gauza bai. Ba, horrelaxe, ba, Aritzek dioen bezala, albaitaritzatik ematen duten gomendioa jarraitu, azkenean ikuioaren rentagarritasun ondigo bat lortzeko, ba, gauza txiki edo beste gauza hori ere garrantzia eman bertzaie. Ba, eskerrik asko, Aritz, beste bat arte, ondo izan. Eskerrik asko zuei, eta hurrengo arte. Saioa bukatzeko arraultze ekologikoen inguruan solastuko gara eta horretarako Mikel Altzuarten Oiategira etorri gara Dutarimuno arraultzeak eta konkretuki Mikel, ba, sektore honetan Nafarroan gehien denbora gehien daramakien baserritarra edo abeltzaina dugu eta Mikel, halaxe da, ez, arraultze ekologikoak ekoizten Arizkunen parajauetan, baina poliki poliki hasten zara proiektu batekin eta urtea pasatzen dira, ez? Bai, eta bueno, alde batetik seinale ona da, bertze batetik igual ez zain ona, baina, bueno, hor gaude, bai. Jendea behar bada lehenotik ezautzen ez dituenak, Dutarimuno arraultzeak, ekologikoan arraultzeak ekoizteko, zeintzuk izaten dire pixka bat bete beharrak? Bueno, denok aspaldiko urteoketan beti ezautu dugu dendetan edo komertziotan dagoen arraultze bat, eta hori granjetan eta kaioletan ekoizten zena zen, Europatik gero eta indarra handiago zeldu zen, ba, animalian ongizatearen kontua, eta batez ere hegaztiak oioen kasuan kanpoan libre ibili behar zutenaren aldarrikapena, ez? Nekazaritza ekologikoa indartu zahala, ba, jendarte honen oinarrizko likagai bat da arroltzea, eta oioen ekoizpena ekologikoan ere hortik hasi zen araudi bat egin zen, eta hor erten zen ze baldintza bete behar zituen olako oio errule batzuk, eta kanpoan behar zituen ibiltzeko parke alternatiboak, barnean arautu zen zenbat toki behar zuten, ezin zirelako oio sobera sartu toki berean, eta bueno, hortik dator Europa guzirako araudi bat, eta gero hemen Nafarroaren kasuan dugu hori kontrolatzen duen organismo bat, ez? Zepaen deitzen dena, eta horrek bermatu behar du, ekoizpen monta hontan ari garenak, ba, xuxen ari garela araudi horri begira, ez? Eta, bueno, hori da gutxi gora bera, bueno, dugun kontrola eta bete behar dugun araudia, ez? Zuk apostua egin zenuen, lanean jarraitzen duzu sektorean, eta pixka bat, bueno, lehenbiziko gauza da ez, zenbat oio jarri bar ditut, zenbat arraultzen nahi ditut, noraino zabaldu bar naiz pixka bat gero salmentan, pixka bat tamaina jarri bar ez, limite batzuk ez? Bai, gero araudiaren interpretazioak eta egin dira, eta nire kasuan ikusi nuen pixka bat non egin ezaken, zein izan ziteken toki egokiena, eta gero ba, lurrak markatzen datzu oio kopurua ez. Eta gutxi gora bera, olio bako txaren dako, ba, 4 metro karratu eskatzen ziren parke batean, eta behar zuen parke alternatiboa deitzen dena, edo azkenean behar zituen bi, ez, bat nekatzen denean edo ondatzen denean bertzera pasatzeko, eta horrek eskatzen zuen olio bako txaren dako 8 metro, eta bueno, nik, nire kasuan gehiago ere daude, ez, eta zeren olio bako txak ditu 3 parke, ez, 3 parke ditu, eta gero araudi hori ba, zenbaitzuk interpretatzen zuten 4 metro karratu parke alternatibo edo bigarren parke batekin ba, azkenian 2+2 direla, ez? Eta azkeneko oilategi handiak horrela egiten ari dira, ez? Terrenoaren erdiakin. Bueno, hori da araudiaren kontua eta interpretatzeko aukera ematen balin bada, ba, hori da batzuk nahi dutena, ez? Beren interesetara egokitu.
Eta bueno, gero elikagaiena bai hori oinarrizko bete beharra da, zuke olioi ematen dizkiezun zereal horiek eta denak nekazaritza ekologikoak zertifikatuak izan behar dute, gero arroltza zertifikatu alizateko, ez? Eta hori da oinarrizkoena. Zu bestetik, bueno, arroltza erruten den puntotik, oiategitik, salmenta punturaino, ba, bueno, kilometro limite bat jarria duzu, ezarria duzu, ez, egia esan, ez ara oso urrutiraino joaten, ez, azkenen finean saldu behar dire arrautzak, eraman behar dire ere, eta azkenen pixko zikloa itxi behar da, ez. Bueno, hori ere, komerzializazioan eta ekoizpenarekin guk sortu dugun eredua edo jarraitzen dugun eredua da, ekoizpen txikiak zuzenean kontsumitzaileari edo erosleari saltzen dizkiogunak, ez? Orduan gure helburua ez da produzitzea albezain bat, baizik eta gure lanaren araberako, gure lurraren araberako lanpostu bat sortzea eta gure produktua, gure ekoizpena alden hurbilen saltzea, ez? Eta gure kasuan alden hurbilena da, ba bueno, baztan bidasoan eta Iruñera joan behar izanten dugu. Ba, guk orainikan dugun populazioak ez duelakoz, erran dezagun hartzenal dugun ekoizpen hori, ez? Eta gero kontutan hartu behar da, kontsumo ekologikoa gehiago demandatzen dena dela, gehiago eskatzen dela, eta hori da paradoxa, ez? Hirietan, ez? Zenbat eta lurretik gehiago urruntzen ari den tokietan, ari dira kontsumo ekologikoa batez ere jendartearen atal poblazional gaztetan, ez? Guraso izateko adinean eta batez ere guraso direnen gandik eltortzen da demanda eta kasu honetan proteina elikagai iturri nagusienetako bat arroltzea denez, ba, guk ikusten dugu demanda hor dagola, ez? Jende gazteak eta familia izaten ari diren bizi diren auzo hoietan izaten dela demanda. Arraultzea azkenean produktu baloratua da, betiko produktua, baino produktu baloratua eta zer esan, ez? Arraultza ekologiko bat plateran ikusita, ba itxura, zaporea eta dana du horrek, ez? Bai, nik uste dut zapor aldetik eta, bueno, kualidade organoleptikoak edo ditzen diren hoietan, ibili izan gara pixkat katak eta olakoetan egiten, eta guretako nabarmena da. Kozinatzeko edo sukaldatzeko erauniz daude, eta propiedade aldetik eta behar bada horrez tira inbertze diferentzia egonen, garbi da, arroltze hau, ba, bueno, kimikarik erabiltzen ez denez, oio hauen elikatzen diren zerealeko lurretan eta beti ere kanpoko kontaminazioaren arrisku gutiago dutela eta erran dezagun garbiago direla, ez? Eta gero ez dugu erabiltzen kolorante artifizialerik ere, ba, arroltzaren gorringo industrial, laranja kolore hoi, kolorantekin lortzen da, ez? Gure arroltzaren gorringoaren kolorea jaten dutenaren kolorea da. Orduan hemen arto gehiago jaten balin badute izan daiteke gorrixago, beste tokitan gari gehiago jaten balin badute izan daiteke xurixago, ez? Baina horiek dira kolorante naturalak. Eta etxe partikularretara iristeaz gain dutare muno arroltzeak, ba jatetxetan ere estimatua dire, ez? Azkenean. Bueno, azkenean guk denda batzukin behar dute berek denda ekologikoak ditugu, ez, edo erosleen artean, eta gero ja jatetxetan apostu iten dutenak, apostu iten dute, ba berek ere hortan horren alde iten dutelakoz, ez, bertako produktuak eskaintzearen alde, eta bertsalde batetik ere Iruñan ikusten da, ba, somatu dutela zenbait jatetxek olako gauzen demanda eta plater ekologikoak egiten hasi direla ere bai, eta ordan ikusi dugu, ba, Iruñan zenbait kasutan deitzen dakutela ereki berri diren jatetxetak edo martxan jartzen diren jatetxe batzuetak, ez? Eran daiteke zenbait kasutan arrazoi bategatik edo bertze baten gatik, ba, jatetxe batek edo bertzek esten dutelako zedo igual bezero bat galtzen duzu,
baina gero beti baten bat etortzen da ordezkatzera, ez? Erra nahi du hau ez dela urtetan ikusten duzu ez dela proiektu bat ez dela betiko izaten eta jatetxe batzuk funtzionatzen dute urte batzuz eta behar bada gero aldatzen da jatetxe hortako jabearen kondizio personalak edo profesionalak eta zu bezer hori gabe gelditzen altzara, baina bueno, badira jatetxe batzuk erekitzen direnak eta plater ekologikoaren alde egiten dutenak edo ala egiten ez badute ere lan egin nahi dutelako solako arroltzekin. Zuk esan duzun bezala azkenan populaziori gehiengoena Nafarroan, ba, Iruña eta Iruñarrian pilatzen da, eta hor dago azkenan, ez, hau gehien handire, eta, bueno, sumatzen da, ez azkenan guk beste zonaldeuetan, ba, naturarekin kontaktu gehiagoan bizi gara, baloratzen ditugu produktuak, baino ahoak azkenean handaude gehienak, ez. Bai, bueno, hemen ere ikusten dute, kostatu da, baina batzuk ari dira sartzen. Zerra nahi dute, azkenean burutan dugu eta denon artean dago prezioaren diferentzia, ez? Baina jatetxe batek badaki arroltze honek onura berzerik ez diolako zekartzen, zen azkenean gehiago patzen balin baduzu ere arroltza, kontsumitzaile gehienak pres daude gehiago patzeko arroltze hori duen plater batengatik, ez? Eta hori ikusten nahi da, hori demostratzen ari da, hemen baditu tolako bezeroak. Platera pixket gehiago igenezkero, ba, plater kombinatua hauniz irabazten du. Ba, horrela xe, ba, ikusi duzu, azkenean zuentzat, askorentzat, bai, behar bat Iruña herriko azaretenak, ba, dutarimuno arraultzeak ikusi izan dituzue, dozein saltokitan, dozein jatetxetan, ba, hemen duzu guztionen errudun, Mikel Altzuarte, bera aritzen da aspalditxotik, arraultz ekologikoak ekoizten, eta bueno, ba, segi dezazule, ez, hasi zen hori bilbide hori, ez. Zuzenketa bat, guztionen errudunez, guztionen errule. Errudun, baduzu lotura arraltzarekin horrere, ba, hori da, ba, jarrai dezazudela Mikel ba, urte askotan, ez, hasi zen proiektu horrekin, baina Nafarro mailan zeu zaitugu beteran ona, ba, jarrai dezazula horrela urte askotan. Eskerrik asko, Mikel. Mil esker zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik, agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.